Argazkiekin bideoak edo pase de fotos egiteko tresna batzuk daude. Hau, Slidely erabiltzeko, eskuineko eskinean klikatu behar duzu crear eta crear vídeo de presentaciones. Sartu izena eta pasahitza eta erregistratuta ez baldin bazaude, erregistroa egin. Lehenengo gauza, igo argazkiak. Hautatu nahi dituzun argazkiak eta igo. Behin igota, bigarren gauza da musika edo zure ahotsa jartzea. Musika batzuk agertzen dira. Zure propioa hautatu nahi baduzu, igo musika hori. Izan daiteke abesti bat edo zure ahotsa. Behin igota, izenburua eta azalpena idatzi behar duzu. Eta gero, aukera daukazu gai bat hautatzeko. Horrek balio du diseinua hobetzeko. Bukatzean, guardar mi Slidely. Eta ikusten duzunez, ez dago aukerarik deskargatzeko. Blog edo web batean txerta dezakezu HTML kodearekin, baina deskargatu ez. Zure bideoa geratzen da gordeta Miss Slidely zen atalean.